Errugbian bestetik Gernikak kopako final erdietan izateko txartela eskuratu du gaur hogeita bederatzi eta hamar Atletico Madrili gailenduta. Mongeek, Olaetak, Maguna Zelaiak eta Urrutiak egin dituzte Basurdeen entseguak. Hamlinkaben, porrot mingarriak jaso zituen Gernikak, Worcester eta Perpiñanen kontra, baina gaur aitxe gailendu zaio Atletico Madrili kopan. Bihar, hanpo ordizi egungo txapeldunak eta El Salvadorrek elkarren kontra jokatuko duten partidutik, aterako da Gernikaren aurkaria finalerditan. Bestetik, Getxok, Labilaren zelaian jardungo du Alakanten.